Ikasmaterialak ikastetxe, irakasle eta ikasleen eskuetan jartzen diren tresnak dira. Bere biziko garrantzia dute, haietan eramaten baita praktikara hezkuntza eredua. Eki ikasmaterialak urrats handi bat dira euskarazko irakaskuntzaren bidean, eta ikaslearen irteera profila dute oinarri. Derrigorrezko hezkuntzaren bukaeran ikaslea konpetentea izan dadin. Ikasleen irteera profila definitzeko elementu desberdinak egon badaude, baina oso lotuta du hezkuntza xedeekin, eta momentu honetan adostasun handi badago ikaslearen irteera profila oinarrizko konpetentziekin lotzeko. Eta horretarako orain arteko hezkuntza eredua ez da nahikoa. Oinarrizko konpetentziak eransten diote beste plus bat. Eta da baita ere, egoera pertsonalak, egoera sozialak, egoera akademikoak, egoera laboralak, hori guztiak nolabait ere uztartu behar direla. Irteera profilean finkatutako oinarrizko konpetentziak lortzeko, ezagutza akademiko ez gain, ikasleak bizitza pertsonaleko eta sozialeko egoerei aurre egiteko beharrezko trebetasunak ere eskuratu behar ditu. Ikusi genituen eredu guztietan guretzat baliagarria izan zen integrazio pedagogiarena. Integrazio pedagogia planteatzen duelako konpetentzia eta egoera uztartzea. Eredu hori hartu genuen guk, baino ez dugu bere horretan gauzatu. Ze gure testuinguruak eskakizun propioak ditu. Ikasmaterial hauek gure hezkuntzaren ardatza den euskal kurrikulumaren ibilbide osoa dute atzean. Guri dagokigunez, euskaraz ariko gara eta gaztelaniaz eta ingelesez. Gure eleaniztasunak euskara du ardatz eta hizkuntzen kurrikulum integratua da hautatu dugun bidea. Euskal kurrikulumaren eskeman, oinarrizko kompetentzi metadisiplinarra deitzen ditugun horiek sartu genituen. Hartu genuen UNESCOren planteamendua, hezkuntzaren lau ardatzak ikasten eta pentsatzen ikasi, elkarrekin bizitzen ikasi, norbera izaten ikasi eta egiten ikasi. Eta erantzi genion, 5. bat eta zan komunikatzen ikasi. Lehen aldiz derrigorrezkoa izango da konpetentzien baitako irteera profila. Horretan da Europa eta horretan dira Espainiako eta Frantziako hezkuntza lege markoak ere. Oinarrizko konpetentziak bizitzarako prestatzeko beharrezkoak dira. Oinarrizko konpetentzien artean, alde batetik metadisiplinarrak ditugu, eta bestetik diziplina arlo bakoitzari dagozkionak. Hizkuntza eta literatura, musika eta dantza, plastika eta ikusadierazpena, gorputz hezkuntza, gizarte zientziak, matematika, teknologia eta naturzientziak. Oinarrizko konpetentziek ikasketa arlo guztietara jo behar dute, ikaslea irteera profilean agindu dugun persona konpetentea izan dadin. Konpetentzia eta egoera batera formulatzen ditugu. Konpetentzia bat formulatzen dugunean ziurtatu behar dugu bizitzako egoera baterako baliagarria dela. Hau da, ikasmaila bakoitzean arloetan kontenplatu behar da bizitza egoera pertsonaleko egoera badela, bizitza sozialeko egoera badela, bizitza akademikoko egoera badela, eta baita ere lan eremuko hastapentsuak ematen ere hasten gera. Ikasleak ikaskuntzaren dimentsio soziala barneratzen du, lankidetzan ikasten du. Ikasleak konpetente da egoera jakin bati aurre egiteko gai baldin bada. Eta egia esateko erreferentzia hori baliagarri izan zitzaigun egoera familiak sortzeko izpideak eman zizkigutelako. Horietan, nolabait ere ezagutzak baliatuz, transferitzen ikasten da, horiek integratzen ikasten da egoera jakinetan. Bizitzarako prestakuntza egiteko baliagarri den autopedagogikoa da. Behin konpetentzia definitzen denean da konpetentzia batekin lotuta egoera familia bat lortzen denean, momentuz 3 egoera eta parametro batzu dituzte komunean, behin hori definituta hasten gera unitate didaktikoaren faseekin. Unitate didaktikoaren diseinuak ikaslea konpetentea izatera eramango du.
Unitate honek hainbat fase ezberdin ditu eta fase bakoitzak bere funtzioa, bere jarduera tipologia eta bere ebaluazioa du. Hasierako fasea. Ikasleari unitate didaktikoan lantzen den konpetentziarekin lotutako egoera bat aurkezten zaio. Garapen fasea. Egoera horri aurre egiteko ezagutzak eskuratu behar ditu. Ondoren, banaka ikasitakoa integratu eta mobilizatu beharko du zeregin batzuetan. Helburua hasierako egoera horri aurre egitea da. Amaierako fasea. Eskuratutako ezagutzak familia bereko beste egoera batera transferitzen ikasten du. Konpetentziaren lorpena froga dezan, familia bereko beste egoera bat eta hari lotutako 3 zeregin proposatzen dira. Edukiak beharrezkoa dira, konpetente izateko. Baino ekarriko duen aldaketa importantena edo nagusiena izango da ikasiko duela ikasleak eskolan ikasten dituen eduki horiek bizitzan zertarako behar dituen.